Arrese beitiak, aberriaz eta sentimenduez gain, bazekien ederki jakin ere, umoreaz baliatzen. Bere obrako irakurgaiak izeneko multzoan, umorezko olerki ugari aurki dezakegu. Jarraian entzungo duguna, multzo horretakoa da. Bertan, gertakari bat kontatzen zaigu txiste modura antolatua. Trampea lotsagarria da olerkiaren izenburua. Adi egon olerkariak dioenari, eta hark bukatutakoan badakizue zer egin behar duzuen. Alegia, entzundako olerkiak irakurri eta euren gainean hausnarketa egin. Ni banoa, aio adizkideak. Gregorio bizi da, gehienez jokoan, trampa, gezur eta droga, ganora gaiztoan. Beti nori sartuko ahal badu ziria, bere bizimodua hauxe da guztia. Sabeleko minaz, luzaroan gaizki medikurik mediku zenean ibili. Joaten behartu zen on Faustinoren gana, entzute hain handia daukan haren gana. Eta kontsultatutakoan, nekearen sari medikuak eskatuta pezetabi. Ari ere sartzea nahirik larakoa, eman zion pezeta bat ez zintzoa. Baina osagarriak ondo jarri zituen, beste medikuenak ezin eta edonola. Urteak joan eta urteak etorri, Gregorio gaixotu zen berrien berri. Sabeleko minak heldurik atzera, joaten behartu zen konsulta hartzera. Zuzendu zen berriro Faustinoren gana, zeinak esan zion bere-berehala. Gregorio, pilulak lehen zenituen hartu, txikiak asko, eta orain, hobe duzu gaur emango dizudan handi bat hartzea, nahi baduzu osasun ona izatea. Bihurtzean etxera, papera zabaltzen dau, eta pezeta bat bertan du bilatzen. Baina faltsua izanik konturatu gabe, medikuari berak behin emana zela, bihotza estututa bere kautan dio. Ezin dut eztarretik pezeta hau igaro. Hala, ostera, laister doa beregan esatera, irentsi ezin duela. Orduan, medikuak erantzuten dio, zegoelako guztiz barrutik minduta. Pilula hori ezin irentsi zenezake? Nik irentsi nuela, dira 10 urte. Gregorio jarri zen txingarra duin gorri. Zer esangura zion eginda igarri. Konsultari gehiago hartu gabe, laster irten zuen, eta dabil, osasunez oker. Herrian ere, nola denen zuten jakin, zahar eta gazte guztiak ohi diote barre egin. Jakinaren gainean ezin horren gainatu, buruari ez diezaion, berak batu lorrau.